Zurrumurru bat zebilen, ikastola egin behar zela, baina garaiaitan ezkutuan da isilik eta egin behar zen. Hemengo bastarrak, hemengo lurren izenak, hemengo herrik, hemengoa izan zeikela. Eta Euskal Herritik kanpoa, garai hartan ez errezkandu nahi. Ez que guri, garaiaitan, los ríos de España eta los pueblos de España, hoi dela bai, baina hemen Euskal Herriko horia, zergatik hemendik pasatzen delako, baina gainantzean ez da ideik ere. Orduan, gu nahi genduna Euskal Herriko bizia, Euskal Herriko jakin nahi gendun. Lehen ikastola sortu zanean, Tolosan, gerra aurretik 1921ean, atera zuten panfleto bat, jendeari animatuz, aurrak ikastola eramateko. Eta panfleto hartan garbi asko jartzen zuten, 1921ean, beraiek kaletik zigoaztela, umeren bat euskaraz entzuten balin bat zuten, buelta ematen zutela ikusteko berzu umezan, ume guztiak erderaz aizialako. Kalean gure umeak denak erderaz hitz egiten zuten, guztiak. Inguruko herritatik etortzen zianak, eta bertako batzuk ere, noizi pein hitz egiten zuten, baina guztiek erderaz hitz egiten zuten. Askotan esan izan dut, guk 15 urte genituenean, Tolosan, gazte kuadrilla guztik, bertako gazte kuadrilla guztik erderaz egin dela. Banaka hasi ginean euskarara hurbiltzen berriro, ez? Gurasoke, beraien artean ikusten, garai baten joera handi bat izan zala hemen Tolosan, erderaz hitz egitekoan, nire adineko jendea eta hola, beraien artean kuadrilan da oso gutxitan egiten zen euskeraz. Gure esperientzia zen oso garratza. Tolosan bertan, aitzen ginen ahaleginak egiten, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, batzuk modu honean, beste batzuk txarrean, eta bakoitzak altzun moduan, altzuen tokitik tiraka, eta emaitzak oso txarra ziren. Konturatzen ginen gure ikasleek ez zutela euren artean euskaraz egiten, ez zuten askok eta askok, ez zuten ez zuten euskaraz egiten ez gela barruan, eta ez da gelaz kanpo ere. Klasetan eta gurekin irakasleokin zituzten harremanetan erabat euskeraz, baina bai patilloan, sarrera irteeratan, pasillotan, asko jotze zuten gaztelerara. Ematezun, haunditzen zinean bezala, baina erderaz zitzen bartzen nula, edo kategori gehiago ez zeukala erderaz zitzeiteak, euskeraz zitzeiteak baino. Eta orduan, joera zan iaia erabatekoa eskola klasetik kanpo, erderaz zitzeiteko lagun artean, bai ikastolako bideen, bai patio garaien. Euskaldunak zian dena, gertatzen dena da, momentu hortan erabilera aldetikan erderako joera zeukaten. Eta ikastola gela barruan euskaraz hitzeite baldin bazuten ere, gero jolas orduan atera eta beraien arteko erlazioa erabat erdalduna zen. Oso erdalduna ziren eta beharrezkoa zen zerbait egitea euskararen alde edo euskara nolabait bultzatzeko eta elkarrekin euskaraz hitz egin ahal izateko, ez? 85. urterako benetan premia larria antzeman da genuen, ez zela nahikoa. Euskaraz ikastea ez zela nahikoa euskaraz komunikatzeko eta euskaraz bizitzeko, ez da? Ikusten genuen guk ikasleak euskara ikasten ari zirela, baina gero eguneroko realitatean eguneroko bizipenak adierazteko garaian eta bizitzak duen gatz piper hori adierazteko garaian euskarak ez zutela erabiltzen. Ondorioz, beste zerbaiten beharra ikusi zen eta hor kokatzen da noski euskarak ziren egitaragua. Euskaraz bizi izango litzake euskararen erabilera bultzatzeko
egitasmo bat. Proiektu horren helburua da gure ikasleek etxean, ikastolan eta toki guztietan kalen horren adierazle izatea, da bere hizkuntza erabiltzen duten hizkuntza egunerokoan euskara izatea. Ikasle euskaraz bizitzea. Hain zuzen ere, txiki-txikitatik era naturalean autu hori egitea eta bere bizitza guztian mantentzea. Eta hori horrela izan dadin, egiten duena da, egitasmoak egiten duena da, eskuartze plan jakin bat bideratu, bai gurasoi begira, bai irakaslei begira, bai ikaslei begira. Jose Luis Gorostidik sortu zuen Lizarrako ikastolan. Eta nik ezagutu nueneako, proiektu hau ezagutu nueneako, ordurako ja 5 urte aritua zen Lizarran lanean. Hor Emeterio, badakizue, gure Emeterio, urte askotan zuen dari izandakoa, bazun kezka handie Emeteriok, ez? Eta gertatu zitzaion Lizarraldea jun edo han behintzat eta numek euskeraz sumatu. 5 urte horietan ikaragarrizko aldaketa egin zuen Lizarrako ikastola. Ni neroni Tolosatik joan da etxundituta aurkitzen itzenan umeak euskeraz hitz egiten zutelako. Ikusita berak bere ikastolan zeuken eta inguruan somatzen genuen errealitatea, gainantzeko ikastoletan ere somatzen genuen errealitatea zaintzen ezagututa, berak zuzenean bere egin zuen egitasmo hori. Horren berri ekarri zula Emeterioek handik ekatzean, berak ikusi zulan posible zala, eta Lizarran balin bazan, Tolosan zergatik ez. Eta orduan, ni pentsatzen dut, aukera bezala eta proba egin behar zela. Emeteriok ekarri zigunean Lizarrako eredu hori, kontzientzatu ingintun, aurreatea bertzala proiektu hori. Eta gogoratzen dut, klaustroetan eta hasi zitzaigula bere konbentzimentu osoz esaten beste molde bateko eskuartzean zehatu behar genuela, hasi behar genuela. Arek nolabait transmititu zigun denei, bai irakasleei eta bai ikasleei, zeinen beharrezkoa genuen hizkuntza hori. Berez nik ikastolan betidanik eta ez dut inoiz ez geha komunikatu irakasleak geon artean erderaz. Tartean, esaldin botako zen. Eta hori ikastetxe askotan ez da gertatu. Zuek oso neska mutil jatorra zeate, ez da? Horregatik oso jatorra zeatelako eta beti euskera zeatelako? Handeren hori, ipuin bat utzi diozueri irakurtzeko. Arreta zentzungo dizue? Beno, hortxoak, musu bat eta laster arte. Arri, morri, zapero, bero, denak euskeraz, nik esan eta gero. Panpintxo hori erabiltzen genuen txontxongilo erara, txontxongilo bezala, txiki-txikia gainea sinistu ere egiten zuten berak hitz egiten zuela. Eta umeentzat, batez ere txikientzat oso pertsonai magikoa bezala zen, ez? Eta esaten zitzaien argitxo oso txikia zala, edozein txokotan gordetzen zala, beraien motxilan, apalan liburun tartean, eta orduan beraiek egiten zuten guztia eta beraiek esaten zuten guztia argitxok ikusi egiten zula, entzun egiten zula, euskera bakarri zekila argitxok, eta berarentzat oso importantzia zala lagun artea, eta beraien arten zegoenean ez bazun ulertzen beraiek hitz egiten zuten hizkuntza edo triste sentitzen zala, eta orduan umek konturatzen zian, gure euskera zaituko geha, eta argitxo potzik sentitu dadin eta horrela pixka bat barneratzen hasi ginen. Arregarri izaten da txikiak, ez? Esken atzo izan itzen duzturren, gurasoekin eta oinez juntzinen bakarrik oraino eta eta handeren eta iratxean ez genuen ikusi argitxoik. Eta ibiltzen dela bila, zenbait txikiak, zenbait ibiltzena bila, eta ez genuen ikusi argitxo, euskalo, baina segurazko beha hanen gozala zuri begira eta orduan, bizi iten dute. Nik gogoratzen dut Emeterio bere gizontasun osoan eta zuzendari rolean argitxoren panpina eskuetan hartu
eta klaustroaren aurrean imintzioak egiten, ez? Aurren mundu imaginarioan panpinarek zeukan eraginaz, eta nola baliatu behar zuten irakasleek panpinura, ikasleen portaeran benetan eragiteko, ez da? Eta nola astean zeharreko edo 15-eko edo 3 asteko edo hilabeteko kanpainak antolatu behar ziren eta klase bukaeran egin behar zen jarraipena, zu nola hitz egin dezu. Joku bat antolatzen gendun, ez? Eta ikaslek partxiz moduko bat itezaren gehienetan, eta ikaslek egunero aztertu behartu. Gaur nola haitu naiz euskeraz, haitu naiz erderaz, eta hor gorrie, berdea, olako gauzekin. Gorrie eta berdea. Bai. Oida, euskera zitzite bali mazan, egunen bukaeran beti pintatzen genuen kuadrito bat, egun horri zegokiona, euskera zitzen ezkeo berdez, norbaitek zoze erderaz esan bali mazun, gorriz. Eta gainea, hitzeitazuna jarritazun, hor gezurrik etzean. Bilatu behar zen beste modu bat, era positiboan umeak behar hori sentitzeko baita ere, ez da? Euskaraz egiteko behar hori sentitzeko eta gustora aitzeko. Beti bultzatu, gaizki egin dugu, baina euskaraz egiten saiatuko gara, eta hori ez. Eta gero horrek sari bat ekarriko digu. Eta beti kanpainak ludikoak, hori bai. Umeak gustora sentitu zedila eta ez lan bat bezala edo karga bat gehiago bezala. Norbaitei entzun bali magenian hitzen bat erderaz, eta gerozan patio gabe gatuko ginela igual, ostira lehen da. Dena berde eukiko bagenu, patio doblea igual. Gai ginen esateko, ez, honek erderaz hitz egin du, nahiz eta geho patio gabe gelditu. Euskaraz bizi proiektuak bere baitan ez zuen soilik hartzen eskola orduei zegokien denbora edo tartea edo, baizik eta azkenean persona harrapatu nahi zuen, ikaslea harrapatu nahi zuen bere esparru guztietan. Eta izaten ziren kanpainak hasiera batean etxerako ere bai. Adriluak edo etxea eraikitzen bezala, ez? Euskaraz hitz egiten bazuten ladrilu bat ipintzen zuten eta horrela etxea eraikitzen. Gela barruan, gelatik kanpora, pasillutan, batez ere patioan. Orduan, guztietarako zegoen nolabait bideratuta euskararen erabileraren bultzatze hori, ez? Eta baita gero kalera ere bai, kanpainak egin zian kalean ere euskaraz hitz egiteko lagunen artean, ez bakarrik familian, lagun artean. Euskaraz bizi proiektua martxan, zabaltzen hasi zenean, 4 ikastola ginen. Eta 4 ikastolen arteko ekintza amankomun batzuk, batu batzuk bagenituen. Mendiko irteera bat urtean zehar egiten zen. Festa giron zerbait simboliko edo egiteko, buzoi bat jartzen da mendi batean, eskolarreko mendi ezberdin batean urtero. Eta horrekin pixka bat da anaieratze egun bat bezala edo. Topaketa batzuk ere bai, kirol topaketak egiten genituen, ura aztu xamarra da, baina beratzu binda egin izan du genituen, baita Usabalen ere. Ekeition udalekua, Garden kanpaldia, Urbasan mendimartxa, garai batean ingles udalekuak ere antolatzen genituen, eta guzti horietan, Kazkabarra taldearen lana da, oinarria esan dezagun, beraiek antolatzen dituelako, bai infrastruktura lanak, bai ekintza, begirale lana. Kazkabarra azkenen da aisialdi talde bat, baina ikastolai lotuta da ona. Eta orduan nik uste helburua dela euskara bultzatzen helburuei. Orduan euskara bultzatzea ikastolako eguneroko esparrutik kanpoare aisialdi hortan euskara bultzatzea. Euskararen aldeko eragileeneko importante bat Tolosan. Gainera, ikastolan aldetik beti jaso izan duguna da laguntza hori, behar deunen ze hori, baina gero independentzia hundie gure ekintzak antolatzeko eta nahi dituen bezala antolatzeko eta pixkat harreman hori ez da inlotu izan eta netzako hori guain arte behintzat oso positiboa izan da. Bati bat, iteitu asteburuko irterak, Zarautz, Orio eta Albergetara eta horrela, iteitu uste atxalde pasak, bai da Txuri Urdin, o jolas parkea, o lokalean bertan, o jolasak edo,
antolatzen dituzte baita ere, oso denbora asko emate duten jauteritako konpartsak. Ordenateak gara, Lady Gaga eta artista internazionalitaz. Eta orduan, kaskaran ohitura bat izan da, euskal munduko, euskeraz, baina euskal munduko zerbaitetaz ateatzea. Eta orduan, klaro, berez mezuek zeo zein egin ahorakin. Eta orduan, pentsatu genuen, guazen Lady Gaga eta okartzea, eta on kantak euskeratu, doinukin gu kanta letra euskerazin, eta oire ahora da, edo zer gauza euskeraz itea daula bezala. Eta orduan hasieran esan dagoen zertaz azte, da Beyoncé, eta zaitu, ezkabara Beyoncé, parte honeko ez da. Sorpresa bat ez, xok bat egunen bertan, ordu arte ez genuen ezer esan da. Jantzekin martzitu naire dendan, esan genion ez, zuk esan mozorroa zein dan, beste ezerrez esan da. Tolosan ja jakin zuen, baina kaskabarrak hortaz, baina nola eta... Bai, aurreko beste ordutako begirale batzuk eta ere pixkat moskea duta, baina oain arte ditu geha bultzatzen euskera denbo guztin da, oain ze. Horrentzan, baina gero kalen ikusi zituenen da, baina eta zalde egindako kantak eta entzun zituenen dela, lasaitu ziren, baina bai, pixkat, helburu ere izan, pixkat xoka sortzea. Ikusi dugu EAEko ikasleak gelan gehien bat, eta beraien artean izan da ere, gelan 9-10 urtekin euskaraz egiten duten bezala, gehienek euskaraz egiten duten bezala, ikasle horiek beraiek jolaslekuan neurtzei ditugunean, modu berdinean neurtuta, gehiengoa da, 10-6 gaztelaniaz egiten du, beti edo gehienetan jolaslekuan, ikasle berdinak. Zuten die, sakramentinota, eta patio ordu guztitan. Eta neurtzen dana da, ni banoa hemendik, eta huizketan nahi da, nola nahi da. Euskara zai da, erderaz zai da, ez, hola iten da, eta, emaitzak egizan oso onak dira, ez. Gure ikastolako emaitzak azkenengo urtetan ikustea besterik ez dago. Eta, nik uste, arrotasunez, arrokeriz ez baino arrotasunez esan dezakegula, gure emaitzak erabileran 95% azkenengo 8 urtetan edo 10 urtetan ez direla jetxi. Nire bizitzako ametsa da hori, 95% hori ezinezko gauza bat da. Gaur egun ditugun datuak ikuspegi soziolinguistiko batetik hobe ezinak dira eta are gehiago esango nuke ia sinistezinak direla. Gure ikasleek, gutzako arie da euskera. Eta gure ikasleek arioi badaukate, badaukate txiki-txikitatiken ohituta daudelako. Orduan nolabait ikuste gendun posible zala, eukita arie, danak osatu, zati guztik osatu, eta batxier bigarren mailan, bukatze duen mailan, jertxea jostea. Euskaraz bizi izan da, pixkanaka erori eta blaitze gaituen eta barneraino sartzen dan zerbait. Eta nik uste hori guk barneraino sartuta daukagula, eta nolabait kutsatu egiten dela. Euskaraz bizi proiektua betidanik egon da gure ikastetxean. Beti eman zaio garrantzia handia. Indar berezia da euskaraz bizi proiektua aurrera eramateko. Horretan aritu diren eta aritzareten guztioi zorionez iruditzen zait, ez Euskal Herrian bakarrik, baizik eta Europa mailan eta mundu mailan erakusteko moduko eredu bat dagoela hemen Tolosan. Euskeraz bizi, munduan euskaldun jaio garelako, mundu justuago bat izan daitekeela frogatzeko daukagun manera hoxe delako, euskeraz gozatzen dugulako munduaz, euskeraz bizi garelako, euskaraz azarretzen garelako, ametsak euskaraz egin nahi ditugulako, eta hizkuntza komunitate honek merezi duelako etorkizun bat. Euskalduna garelako, emeterioi askotan entzun izan du diot, eta emozionatute naiz.
Euskalduna gehala, euskera daukagulako. Eta euskarai gabe ezin gea bizi. Ni enaizelako garatzen eta enaizelako ni izango euskararik gabe. Sentitu, ni euskaldun sentitzen ez orduan, niretzat da izan litekeen gauzarik naturalena. Euskalduna gehalako. Nahi degulako personalki, nahi degulako talde batean, eta gizarte bezala ere nahi degulako. Hizkuntza bizirik ez baldin badago, gu ere ez ginake bizirik egongo, ez? Hizkuntza bat bizirik egoteko ahoan egon behar du, kalian egon behar du, eta guk daukau kalea ateatzeko erronka hori, euskaldunok ez palin badeu hitz egiten, beste inork ez du hitz egingo. Zer litzateke euskaldun bat euskarari gabe? Neri deitzen didate argitxo iratxoa. Eskuan kriselua, buruan sanoa. Txiki txikian naiz ni mendiko magoa. Arrimurri zapero, bero, bero, bero. Aurrak egin euskaraz, orain eta gero. Arrimurri zapero, bero, bero, bero. Aurrak egin euskaraz, orain eta gero. Zu ikusi ez eta ikutu, baina argitxok beti zu ikusten zaitu, eta ni nahi banauzu gertutik sentitu, favorez da mesedez euskaraz mintzatu, arrimurri zapero, bero, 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 aurrak egin euskaraz.